Egun batzuetako atsedenaldia eta gero berriz bueltan gatoz bideotxo batekin, ze 10 egunetan noski gauza asko pasatu dira, batzuk onak eta beste batzuk txarrak, baina gu hemen derrigortuta daude guztia kontatzera. Markel, zer moduz? Gisa esan da zaletu neutralarentzat izugarrizko partia izan zen, ez? Azkenean gol asko eukizitxun partia izan zen, guztira 6 gol. Baina Oviedok eraukutzi zigun ligako kolistak Real hau bueno bai, ez, ileskorra dela erakutzi digula, ez? Mataratzoren lore hau, badirudi batzutan hil daitekela eta gisa pena bat izan zala, izugarrizko buelta eman zion Realak markagailuari, baina azken momentu horretan eta zenbait failuen ostian, berdinketa etorri izan eta behintzat ona da Realarentzat, ze momentu hontan hankak lurrean ditu eta badaki edozein momentutan galdu dezakela partida. Bai, pixka bat urrun geratzen da larun batean gertatutakoa, horregatik pixka bat ikuspegi orokor batetik saiatuko gara begiratzen Reala zen momentutan dagoen orain. Horretarako 5 puntu txar nabarmenduko ditugu eta 5 puntu on. Ze egun hauetan Bernabeuko porrotaren ostean partida garrantzitsu bat zekan aurretik Mataratzoren taldeak eta ez zituen lortu 3 puntuak. Orduan hasteko puntu txarretatiko hasiko gara, pixka bat gero errazago jateko bideoa Bai. eta alaitasun gehiagorekin amaitzeko. Lehenengo puntua nabarmentzeko etxean azkeneko taldearen aurka, ligako azkeneko taldearen aurka, puntuak utzi zituen Realak. Hori hasteko. Bai, eta gainera ikusita, ontxe biroko dizut zuzenean, 16 gol sartu ditu guztira Oviedok ligan, eta 3 partida berdinean eta Realaren kontra. Honek erakusten digu, Realak denboraldi hasieran zituen, gero aipatuko dugu beste puntu txar bat, baina bueno, arazo berdinetan hankasartze hori egiten ari dela, ez? Gisa da kanpotik ikusita, 3 puntuak lortzeko partida zala, gainera etxian jokatuta, are gehiago ez. Aipatu genuen, Madrien kontra ordezkoekin aterata, normala zala galtzia, ez azkenean karga gestio horren ostian, kudaketa horren ostian, porrota normala zan, ez? Baina Oviedoren kontra, urrezko 11koarekin aterata, zertxo bat geixo, nik espero nuan, batez ere ez dakizuk, baina batez ere zelai erdia ikusita. Bai, Reala teorikoki 11ko titulararekin atera zen anoetan, eta ez soilik ez zuela irabazi, baizik eta ez dela nagusi izan lehenengo zatian. Hau da, sentsazioa esen izan Realak erraz irabaziko zuenik partidua, momentu baten ere ez. Eta hori azkeneko taldearen kontra ikusita Oviedok ze dinamika daukan, ikusita taldea nola dagoen batez ere etxean jokatzen, kezkagarria izan zen. Kezkagarria izan zen bigarren puntu ere bai, eta hau bai nabarmendu behar dugula, ze oso datu esanguratsua da. Nola heldu ziren golak? Baloi geldiko jokaldietan heldu ziren, eta Realak 14 gol jaso ditu ligan baloi geldiko jokaldietan. 10 korner eta 4 falta indirekta, esango dugu. Bai, zifra ikusitan ikuste nahiko esanguratsua dala datua, ez? Ligako talde euskorrenetako bat dala erakutsi digu Real honek baloi geldialdiko jokaldietan, eta ikusita gaina defentsa, daukazula bai Jon Martin, bai Txaletatzar, bai Jangel bigarren zati horretan, ez? Ikusi genuen, defentsa misto horretan, misto horrek ez duela funtzionatzen guztiz, ez? Bellik azkenengo jokaldi horretan, bakarrik jaurtitzen du, eta gaina ikusita, zentrala dela eta segurazki airez nik uste jokalari potentienetako bat izango dela, gizon bat bere gainean ez eukitzia, ez? Baina lata guztiz ere, larun bateko parte horretan dena izan zan txarra, ikusi genuen nola Jangel sartu zan fisiko geixo sartzeko zela erdi izan, ze ikusi genuen turrintezen oguna ez zela izan, ez? Eta rarua da, ze bolada honian zetorren, baina bueno, partida txar bat izan dezake dozeinek, eta Jangel ere zelaian izan da, ez dakit zeman neurtzen duan, baina nahiko altua da, 3 gol gure arian jasotzia, benetan izugarrizko kolpea da. Bai, gaur elkarrizketa oso interesgarri bat argitaratu du Noticias de Gipuzkoak, Marco Rodrigo Azkuek egin diona
jokaldi mota hauetako espezialista bati esango dugu, eta azaltze zuen, ez? Realak defentsa misto horretan sinesten jarraitzen duela, hau da, jokalari batzuk markatu egiten dute eta beste batzuk zonan moduan geratzen dira, eta orain arte ikusi dugu, ez dela formula egokia Realarentzat, edo behintzat ez zaiola ondo irten. Nabarmentzeko hirugarren puntua, Remiroren partidua izango litzateke, edo Remiroren denboraldia agian orokorrean. Zenoski ez da soilik bere errua, defentsak zerikusia du, eta talde osoak du zerikusia, baina ligako zenbaki kaskarrenak dituen atezaina da, edo kaskarrenetakoak, eta ikusi zen bigarren golean adibidez, ez dela denboraldi bikaina izaten ari kaskanteko atezainarentzat. Nik uste hiru zutoien artean oso eroso bizidan atezaina dala ez, baina areatik kanpo edo area txiki horretatik kanpo ateratzeak orduan, zenbait zalantza sortzen dizkitez. Ikusten dugu eta aurten atera da eztabaida hori, Marrero dugula atzian ate joka, atzo jakinarazi genuen renovatu duala, 2030 urtera arte, orduan eztabaida hori mai gainean dago, ikusten badugu datua eta nahiko txarra da, ligako gol gutxien saiestu dituen atezaina da. Osea, ligako kako txartean atezain txarrena edo txarrena ez, ze txarra hitza nik uste ez dela egokia, baina behintzat bere geldialdiak ez direla izan oso garrantzitsuak taldarentzat. Eta hori Remirok partida ikaragarriak izan dituela oraingo denboraldian, Barcelonaren aurkako biak, Alavesen aurkakoa kopan, Atletico Madrilen aurka etxean ligan, denok amaitu genuen adibidez Barcelonaren aurkako partida ikaratutaz, nolako partida egin zuen Remirok, baina orokorrean denboraldia hartzen badugu, ez da izaten ari denboraldia erraza atezainarentzat. Laugarren puntura pasata oso albiste txarra, Odriozolaren lesioa, denboraldia galduko du, eta ikusiko dugu nola bueltatzen den ez dakit urrengo denboraldian edo udan aurre denboraldirako, baina ez soilik lesioa larria dela, baizik eta lesioak eragiten duena. Hau da, orain Aritz Elustondok beste paper bat hartzen duela taldean. Ikusteko zelako dan futbola eta zelako dan bizitzan, ez? Esan dezakegu Realeko bigarren etapa honetan, Odriozolaren momenturik onena zala, ez? Ikusten dugu entxufauta, eta nik uste odol bero horrekin, ez? Behintzat igual lehenengo 11koan sartzeko ez, baina azkenengo 30 minutuetan bere lan aitzeko eta lan zikin hori itxeko, ikusten dugu nola sartzen dan partidan, eta 2-3 minututan belauna bihurritu zuen, eta benetan pena emate du, eta gero Instagramen berak igozuan aipatuz, fuertio bueltatuko dara, baina azkenean badakigu mota honetako lesioak oso gogorak direla, eta batez ere etortzerakoan nola bueltatuko den. Eta nik uste honek beste azpi albiste txar bat datorla, ze ikusi genuen berriro ere Aritz Elustondo, eta ikusi genuen ez dagoela lehenengo talde honetan maila emateko bezala. Erritmo pixka bat hartzen duen urrengoko partietan, urrengoko jardunaldietan, baina badakigu titularra noski Aranburu izango dela. Gero, ze maila eman dezaken Aritzek bigarren mailako rol horretan? Ikusiko dugu hemendik denboraldi bukaerara. Eta 5. puntuarekin joateko, albiste txarrekin amaitzeko, epaien erabakiak azken jardunaldietan. Ez da kasualitatea, guztiak Realaren kontra erori dira. Guk ez dugu sinesten mafian eta horrelako asuntoetan, baina esan beharra dago, bai kopan eta bai ligan, epaileak Realaren aurka erabakitzen ari dira, eta horrek ondorio zuzenak ditu emaitzean. Adibidez, Oiartzabalek provokatu zuen txartel gorri hori, behik ikusi behar zuena, eta ez zuela ikusi. Azkenean, ez dugu populismo puntu hori bilatu nahi, baina gisa da azkenengo partietan epailea protagonista izaten ari dela, eta nik uste ez litzatekela protagonista izan beharko. Ondoren, beste bigarren mailako epaiak ditugu, Barrian, Madrilen, sofan egongo balira bezala nik uste dauzela azken aldi hontan, ze, klaro, egisa da azkenengo hitza, zelaiko epaiak duela. Ikusita errepikapena, argi ikusten da nola Oiartzabal begiren aurretik dagoen, eta ez dakit, izugarri iruditzen zait. Gero gisa, Jangelen kontuana, zalantza garriagoa dala, baina nik uste begirena, ostras,
nik uste dut denok berdina pentsatzen dugula, baina bueno, gazen behintzat albiste honekin, ze badaude albiste honak, Realak Gustatzen zaizkigu hauek gainera. puntu bakarra lortu zuen, baina hala ere, gauza honekin geratu gaitezke. Lehenengoa, noski, Oskarsonen momentua, Oskarsonen gol ratioa ez da normala. 57 minuturo gol bat sartzen du, eta hori, ez da Mbappek, ez Haalandek, ez Keinek ezin dute esan, noski. Jokalari hauek minutu askoz gehiago jokatu dituzte, baina hala ere ratioa hor dago, hor dago. Bai, eta gainera ez dakit, berrunda, 50 minutu inguru egongo da Oskarsonen minutu kopurua, baina hala ere ikusten ari gera momentu honean, momentu eta denbora honean, erabakionak hartzen ari dela, ez? Ikusten dugu buruzko errematea izugarrizkoa dela partidan, eta gero bigarren jokaldean ere kontraeraso horretan, hor egon behartzan, ez? Orduan, hemen lehenengo zalantza edo behintzat bururator daiteken lehenengo galdera, izan daiteke norarte edo noizarte iritsiko dan Oskarson hau, ez? Bai, ze orain arte horrelako momentu bat harrapatu duenean lesionatu egin da. Orduan ez dakigu noiz arte iraungo duen honek, eta ez daukagu segurtasun hori, ez? Ez dakit maila honek 11koan sartzea eramango duen edo ez, baina behintzat eztabaida hor egon daiteke Mallorcan 11koan ikusi dezakegu, edo ez. Bigarren puntuarekin joateko, aipatu behar da ere, Realak huts eta biko markagailu bati buelta eman ziola, gero erdizka geratu zen, baina behintzat almen hori aukerak sortzeko eta aukerak sartzeko, ze hor dago aldea, badago. Bai, ez dakit, zenbat egun izan ziran Granadako partida hori pasata gero? Ustot, 1000 egun izan ziala? Bai, edo gehiago. Ia urte terdi, esango dugu. Urte terdiko, bai, epia izan zen, eta ikusten ari gera 2026 hontan, Osasuna sartu dela, Alavés sartu dela, ontxe Oviedo sartu da. Osea, Realak, markagai hori buelta emateko kapazitate hori erakusten ari da, eta ikusten ari gera hau ez dela etorri Matarazzoren etapatik soilik, Sergio Franciscorekin ere, behintzat guztiz buelta emateko ez, baina nik uste gola sartu jaso bezain laster, reakzionatzeko eta gola sartzeko kapazala erakutsi zigula. Orduan, kontuan izan da, defentsako bi hiru kontu horiek, Realak gol asko sartzen ditu, eta orduan, defentsako gako horiek konpondu eskero, golak itxeko makina bat bihurtzen ari da. Bai, espero dugu arazo horiek momentu egokian eta egun egokian zuzentzea. Ze bestela, ez goa sinora. Egun espezifiko bat duzu buruan, Sean? Bueno, ez dut aipatuko. Ez du aipatuko. Hirugarren puntura salto egingo dugu, ze hemen beste izen bat aipatu behar dugu, Guedes. Ez Oviedoren aurkako partidagatik, baizik eta bere zenbakiak jada potoloak izaten ari direlako. 14 gol eta asistentzia, hau da, 14 gol sortu ditu denboraldi honetan Mikel Oyarzabalen zenbaki berbera. Eta, kuriositatez, Gorka Karrerak bigarren mailan ere daukan zenbaki kopurua. Ikusi beharko ditzateke, azkenengo partidetan, Real Madridiko partidak kenduta, azkenengo 5 partidetan, edo gol bat, edo asistentzia bat eman du. Osa, izugarrizko zifrak dira, eta benetan lau gehi bi hori, gogoratzeko lema edo bentsat zifra bat izango da, ze benetan, Guedesek erakusten dau, mundialerako prest daola, eta behintzat prelista horretan nahi duala egon Realari lagunduz, ez? Nik uste Oviedoren kontrako lehenengo zatitxa eta bigarren zatiko hasiera ez dela ona izan, baina kontraerasoan prest dago beti eta itxeko makina bada ere. Hori da, prest dago beti eta horrek desberdintasun bat markatzen du. Laugarren puntuarekin joateko, behin Oviedoko partida albo batera utzita, ikusi behar dugu Realak zei jokalari berreskuratu ditzaken larun baterako eta ondoren asteazkeneko partidarako. Eta dirudienez, Barrenetxea eta Zuzic egon daitezke Mallorcarako deialdian. Albiste ona, zalantzari gabe, Markel. Bai, bi izen garrantzitsu dira, espero dugu bintzat Mallorcaren kontrako parte horretan, trote pizkatxo bat, erritmo pizkatxo bat hartzia, eta benetan datorren astean dugun zita horretarako, hitzordu horretarako,
preste egotia gisa da, ziurazki ez direla gongo lehenengo amaikakoan egoteko bezala, baina Barrene eta Susitz zelaian izateak nik uste izugarrizko abantaia ematen diola Realari ez. Batez ere, 10 minuturako baldin badaude, 10 minuturako, 5 baldin badaude 5-erako, baina jokalari garrantzitsuak dira eta benetan diferentzia markatzen dutenak. Eta bestetik, aipamen txiki bat egin nahi diogu bai Sanseko taldeari eta bai nesken taldeari. Merezi dutelako. Bai, merezi dutelako, ze benetan izugarrizko denboraldia ari dira itzen bi taldeek. Bai, lehenengo, bigarren taldea maila izugarri ematen ari da, testu ingurua ulertuta. 18-20 urteko jokalariak direla, eta bigarren mailan ari direla lehiatzen. Ansotegiren taldeak sekulako lana egin du, oraingo astean ere Kadizen garaipena lortu zuen, eta beste aldetik Arturo Ruizen taldea, Txapeldunen ligako 3. postu horretan dago, eta inork ez du gelditzen. Hau da, laugarrenari, uste dut 10 puntu ateratzen dizkiola, Bai. eta distantzia hori zaila izango da mostea. Bai, lehenengo Sanseko jokalarien kasuan, bai Luken Beitia, bai Otxien, bai Mikel Rodríguez eta konpainia, lidergo bezala ari dira jarduten azkenengo partidetan, ez uste direla 3 garaipen jarraian. 3 garaipen jarraian, bai. Goizian ikusi dugu egutegia, eta gisa datozen partiak oso zaiak direla, baina nik uste Sanse hor txibiliko dala mantentzeko, baina benetan izugarrizko albiste ona da, eta batez ere begi bat goiko taldearen gan jarri beharko dute, ze askok nik uste leku bat izango dutela. Bai. Edo behintzat aukera bat. Bai, ez soilik oraingo denboraldia nola doan, baizik eta udara begira, nola joan daitekeen jokalarien kudeak eta interesgarria izango da. Ikusiko dugu Sansek eta nesken taldeak posen bat ematen diguten denboraldia amaieran. Realak emango ez baligu ez, momentu batean. Batek daki. Baina, pixka bat amaitzeko partida garrantzitsua dauka Realaren lehenengo taldeak Mallorcan larun batean. Garrantzitsua izango da, behintzat garaipen batez bada puntu bat lortzea, sentsazio honekin heltzeko asteazkeneko partida handira. Zaila izango da, mentalki ez egotea ja da partida horretan, baina jokalariak profesionalak dira eta hori kudeatzen jakin behar da. Bai, hori izan behar nizun, nik uste zaileste zina dala asteazkeneko partidan ez pentsatzia, baina nik uste garaipen baldortu eskero, taldearen animuak eta batez ere konfiantza maila, handitu egingo dela eta asko ez, orduan ikuste Mataratzok astian zehar segurazki lan handia egin duela psikologikoki batez ere, ez? Mallorca dagoela lehenengo, ondoren datorrela azkeneko partida. Hortaz, entrenatzaile berria izango du Mallorcak, ikusiko nolako izango den bere debuta, baina, espero dugu albiste honak izatia, eta behintzat asteburua urduri bai, baina konfiantzarekin amaitzia. Hori da. Zaila izan da gorko bideoa grabatzea, konexio arazoak izan ditu, baina bueltan egongo gara asteburuan, Mallorcako partidak usten diguna komentatzeko eta asteazkeneko partida prestatzeko noski. Hori da.